Gure hirian berdegune eta parke ugari ditugu. Bertan, jarduera ezberdinak egin daitezke, eta orain, Kristinania Fundaziotik proposamen berri bat dakarkizuegu. Hiriko gune naturalek ematen digute aukera ariketa fisiko egiteko. Gainera modu lasaian, jasangarria eta batez ere osagarria. Prestatu diren esku horrietan, tokiko informazioaz gain, ariketa fisiko ezberdinak ere agertzen dira. Tokiko mapa, puntu ezberdinak kokatuz, eta leku bakoitzean ze ariketa mota egin daiteken ikusi daiteke. Hauen marrazkiak ere ikus daitezke esku horri hauetan. Eta ariketa bat eta bestearen artean, atsedenak egingo ditugu bista zoragarriaz disfrutatuz. Leku naturalean ariketa egiterakoan eta batez ere airepean, endorfinak sortzen ditugu. Gure gorputza lasaiago egoten da eta batez ere estres maila jaisten dira. Esku horri bakoitzean QR kode bat gehitu da, eta mugikorreko kamera irekita mapa interaktibo bat azalduko da. Bertan, ibilbide batzuk agertuko dira eta leku bakoitzean zein ariketa egin daitekeen gomendatzen da. Gure hiriko natura eta ondarea guztiona da, eta zainduz aparte, beste era batera ezagutzera animatzen zaituztegu.